Biolan bezalako enpresa bat munduan zehar lanean gabiltzena, beti gabiz inglesa erabiltzen gure hizkuntza baino gehiago, eta nolabait nahi genduan gure langileen artean nik uste euskara oso zabaluta dagoen hizkuntza izan da, nolabaiteko bultzada bat edukitzeko apostua izan zen, eta nik uste dut horretarako bali izan duela. Behakide moduan emandako lehenengo pausua enpresako euskara batzordea sortzea izan da. Gure egoerari buruzko diagnostiko bat egin dugu eta gure hizkuntza politika zehaztu dugu. Hemendik aurrera etorkizunera begira helburu lorgarriak eta errealistak sarri ditugu. Hilabete hauetan zehar hainbat ekimenetan parte hartu dugu, Euskaraldian parte hartu genuen eta orain Euskara Tratuak iniziatiban ari gara. Gure helburua plantillaren parte hartze aktiboa da ekimen eta jolas ezberdinen bitartez. Epe motz ertainera gure ideia ziurtagiriren bat ateratzea da, enpresa moduan euskararekiko dugun nortasuna eta konpromisoa islatzea.